Gernika memoriaren lekuko mugimenduak George L. Stier kazetaria omentzeko ekitaldia burutu du. Stier jaunaren ahots borrokalariaren oihartzuna gurera ekartzea izan du helburu omenaldi honek elkarte honen arabera. Eta Gernika memoriaren lekukok esan du faxismoaren pandemia salatzeko izan dela. Gogoratu, George Stier izan zela lehenengotarikoa nazioartean Gernikako bombardaketaren berri ematen, bombardaketa hori salatzen eta bere benetazko erantzuleak zeintzuk izan ziren azpimarratzen. 1954ko abenduaren 25ean, George Lauder Stier, Myanmarren Japoniarren kontra borrokatzen zen Britainiar armadaren kidea orduan, autoistripu batean hil zen. Kazetari arduratsu eta antifasista peto-petoa. Stierrek Gernika lumoko bombardaketaren berria mundu osoan zabaltzen lagundu zuen ahotsetako bat izan zen. 1937ko apirilaren 27an, The Times ingeles egunkariak bombardaketari buruzko bere artikulu famatua argitara eman zuen. 1938an argitaratu zen The Tree of Guernica, A Field Story of Modern Wars, jatorriz euskerazko grafian berez aukera esanguratsua. Liburuan, Stierrek Bizkaiko erasoaldian bizi zituen gertaerak azaldu zituen. Italiar faxistek Etiopia konkistatu zutenean egin zuten bezala. Totalitarismoen militaristen eriozaletasuna, ankerkeria eta arrazismoa salatu zituenean. 1935ean, The Times korrespontsale izan zen Etiopiako inbazioa gertatu zenean. Orduan, Italiarrek erabili zituzten gerra osoaren metodoaren baliabide odoltsu eta izugarriak salatu eta deskribatu zituen. Etxalde, herrixka, herri, hiri, biztanle zibilen kontrako bereizgabeko aire erasoak, bombardaketak, metraiaketak, galarazitako armakimikoak, hiperita edo ziape gazaren erabilpen masiboa. Esan luze igaroko ezinezkoa zirudiena gure lurretan antzekorik ikusi ahal izateko. Ez ginen horren desberdinak. Gerra imperialisten ingurukoak eta faxismoaren hazkundearen aurrean bera, eta bera bezalako informatzaile eta ekintzaile askok mendebaldeko potentzia demokratikoen isiltasuna, koldarkeria edo kasu askotan konplizitatea salatu zituzten, Europaren lotsarako. Stier ondo gogoratzen dugu Euskal Herrian. The Tree of Guernica bere liburu hunkigarria berrargitaratu zen, bai eta bere biografia ere, euskaraz. Gernikan urtero bere omenezko ekimenak egiten dira, eta bere izena duen kazetaritza saria ezarri da. Hain beharrezkoa den informatzaile zintzoen beharra aintzat hartzeko. Guk bere izena Gernikako bombardaketaren urteurrenaren jardunaldietatik atera nahi izan dugu, eta faxismoaren kontrako bere borroka sutsua, bere konpromesu irmoa gogoratu nahi dugu 2008ko abenduaren 26an. 21. mendearen hasieran, milurteko berriaren lehen mendean, inoiz desagertu ez diren totalitarismoen, militarismoen, indarkeriaren, esplotazioaren ahutzek herriak eta gizakiak, gure anai-arrebak, inoiz baino gehiago irensten dituztenean. Europan lankidetzaren, elkartasunaren, ongizatearen ametsak lehortzen doazenean, eta inoiz ez erauzitako faxismoaren izurritea, gure begien aurrean edatzen ikusten dugunean, beldurrak, ezjakintasunak, norberekoikeriak, zikoizkeriak, koldarkeriak elikatuta. Gaur egun, 20. mendearen hasierako hamarkadetan bezala, Europa mutu eta idortua dirudi. Eta gure mugak mutu eta itxu nahi dituzten hilobi erraldoiak bihurtzen ari direla ikusten dugu. Globalizazio kapitalistaren mundua, multinazionalen eta interes lobien harrapaketarako mai joko basatia baino ez da. Jokalari mota asko ditu jokorrek, baina galtzaileak gure aurrean ditugu. Milaka lagun, herri osoak, baztertuak, kanporatuak. Historikoki beti batera eman izan diren herrien zapalkuntza.